Egunon, arratsaldeon. Gaur lehen mundu gerraren piztearen arrazoiak landuko dugu. Lehen mundu gerra 1914 eta 1918 urtean artean dago. 19. mendeko lurralde edapenak, norgehiagoka ekonomikoa eta koloniala, ekarri zituen lehen mundu gerra pizteak. Lurralde edapenak, kolonialismoa, badakigu Gonzala 19. mendearen bukaeran, Europako herrialdeek nahi dituzte koloniak eta imperio handi bat osatzea, eta orduan beraien artean norgehiagoka izan zen. Baita norgehiagoka ekonomikoa, pentsatu behar dugu, bigarren industrialtza eman dela eta ekoizpena saldu behar dela. Orduan lurraldeak borrokatzen dute ea zein den ekonomikoki importanteagoa. Eta bi gauzak batera suspertzen dute kolonialismoen arrazoia. Produkzioa saldu kolonietan eta handik atera lehengaiak. Hori, merkatu hori ateratzen zen oso onuragarria eta benefizio etekin asko ematen zitu. Gerrarako bidea, 19. mendeen bukaeran prestatzen da. Azkeneko hamarkadan, juten da prestatzen, zeren ikusten dugun bezala norgehiagokatak atazka asko dago. Arrazoiak pixka bat gehiago definituz, gatazka nazionalista, gatazka ekonomikoa pixkat esplikatuko dugu, eta lurraldeak eskuratzeko gatazkak lehen esan da pixka bat esplikatuko dugu edo adieraziko dugu pixkat laburbilduz. Gatazka nazionalistak ematen dira Balkanetan, nazio batzuk nahi dute bere independentzia aldarrikatu. Beste alde batetik lurraldeak eskuratzeko gatazkak, Alemaniak Marokon esku hartu nahi du, ez dagoelako konforme Berlineko konferentzian eskuratu zituen lurraldekin, eta horrek beste gatazka bat sortuko du, ikusiko dugun bezala, eta Frantziak Lorena eta Alsazia berreskuratu nahiko du, eta baita ikusiko du zergatik. Ekonomia, herrialdeak joaten dira prestatzen gerrarako, eta industrien ekoizpena gerrarako bidiratuta dago. Ekoizpena gerra izateko prestatzen da, eta arma asko ekoizten dira. Alemaniaren politika oldarkorra oso importantea zen lehenengo mundu gerra pizteko. Badakigun bezala, batasuna lortu zuenean, bigarren reitza aldarrikatu zen, bere imperio koloniala handitu izan da. Horrek esan nahi zuen eman zioten baino gehiago nahi zuela. Afrikan sartu zirenean, ez zioten hainbeste lurralde eman behai, eta orduan oso kritiko dago egoera honekin. Erresuma Batuari gailendu nahi zuen izan Erresuma Batua baino gehiago. Horrek zer eragin zuen, ingelesak bilatzea frantsesen arteko laguntasuna edo aliantza. Eta beste alde batetik, Frantzia eta Alemaniaren arteko tensioa areagotu egin zen. Bismarck kantzilerrari deitzen zioten, Burgos kantzilerra, eta bere ondorengoa Gile Higarrena, edo Guillermo enperadorea, gerra prezegola ikusten zuten, eta aliantzak egiten saiatu ziren.
laguntza bilatzen, aliatuak bilatzen. Horrek eragin zuen izugarrizko tensio diplomatikoa. Eta horren ondorioz, bi aliantza sortu ziren. Aliantza hirukoitza, 1882 urtean, sinatu zen Alemania, Austria-Hungaria eta Italia. Alemania imperioa, Austria-Hungaria imperioare bai, eta Italia. Eta intentu hirukoitza, pixkat beranduago, 1904 urtean, Frantzia, Erresuma Batua, Rusia eta Serbia. Balkanetako arazoa. Austria-Hungariar, Errusiar eta Otomandar imperioak, oraindik daude imperioak, lehen mundu gerra lertzeko dagoenean, lertzeko prest dagoenean, pilpilean dagoenean egoera kataskatsu hau, oraindik ikusten dugu imperioak daudela. Eta interesa handia daukate bere edapena askoz handiagoa izateko, interesa handia daukate Balkanetan. Serbiak, hegoaldeko eslaviarrak, batu nahi ditu eta egitea Serbia handia. Beste problema bat, beste egin nahi du nazio handi bat. Hemen ikusten dugu nazionalismoaren problema, arazoa. Zer gertatzen da? Pertsona asko, serbiara asko, izan zizilea Bosnian. Eta Bosnia dago, atxikituta dago Austria-Hungariako imperioari. Bai? Posatzen da, Austria-Hungariak, oraindik daukala Bosnia. Beste alde batetik, Errusiak Serbiari lagunduko dio. Serbiarrak, eslaviarrak ziren, Errusiarrak bezala. Arraza, kultura, erlijio eslaviarrak. Tirabira hauek, Balkanetako gerrak eragin zituen. Lehenengo gerran, sortzen da Liga Balkanika, eta liga hau osatzen dute Bulgaria, Serbia, Grezia eta Montenegro. Zeinen kontra? Imperio Otomandarren kontra. Imperio Otomandarrak nahi du baita bere eragina handitu lurralde honetan. Imperio Otomandarrak ja eman zion independentzia Greziari, baino ez dago konformetan nahi du baita eragin Balkanetan. Bigarren gerra, Bulgariak hasiko du, eta Bulgaria jungo da gerra honetan Liga Balkanikaren kontra. Liga Balkanika dago aliatua Errumaniakin eta Imperio Otomandarrekin. Ikusten dugu hemen nazionalismo problema handia, eta gerra pizten denean, hemen leku honetan piztuko da, baino ez da arrazoi bakarra. Ikusten dugu gatazka asko daudela, lehia handia, ekonomikoki, koloniala, lurraldeak hartzeko lehia, nazionalismoa, Balkanetako arazoa da nazionalismoa, hemen dauden herriak nahi dute nazioa izan, baina imperioak ez dute uzten. Jarraituko dugu pixka bat. Hemen ikusten duzu Imperio Austro-Hungaroa, hemen Imperio Rusiara, Serbia, Imperio Otomandarra, esan bezala Greziari iraultza liberaletan independentzia eskuratu zuen Greziak, baino nahiko du berriro eragin hemen. Imperio Rusiarrak gerra hauetan lagunduko dio Serbiari, eslaviarra dielako. Imperio Austro-Hungaroak Bosnia dauka,
baina baita eragin nahi du hemen. Orduan, gerra lertzen denean da, aitzaki bat izan zen, esan ezagun, arrazoia izan zen noski, baina aitzaki bat izan zen, gerra sortzeko. Zeren, gerra ja zegoen pilpilean ja, edozen aitziki, gerra sortuko zuen orduan. Imperio Austro-Hungaroko artxidukea eta artxidukesa juntzien bisita ofizialean Balkanetara, bai, juntzien Belgradora, Serbiara eta bosniar batek erail zituen. Orduan, Imperio Austro-Hungaroak bazekin Serbiak antolatuta zukala erailketa hau, asesinaketa hau, eta orduan eman zion ultimatum bat esateko ordu batzuetan zein izan zen tiroka akabatu zigunak artxidukea. Nola ez zuen esan, aliantza sistema hasten da martxan jartzen eta hasten dira erasotzen bata besteari eta hor daukagu ja lehen munduko gerra. Esan dugu lehen, baita Alemania eta Frantziaren arteko gatazka oso garrantzitsua izan zela, baina dana da hori, ez da, gatazka lekuak hartzeko, handiagoak izateko. Lehenengo mundu gerra sortzen da horregatik. Ez diala konformatzen emandako lekuekin, edo irabazitako lekuekin, edo galdutako lekuekin, bueno. Alemaniak egiten duenean batasuna, 1871an, batasuna hori lortzeko, egin behar zuen gerra bat Frantziarekin. Zeren Frantziak ez zuen onartzen Alemania izatea imperio handi bat. Ordu nola galdu zuen Frantziak, Frantziak eman behar izaten dio Alemaniari Alsacia eta Lorena. Baina orain momentu honetan, diplomaziako tensioak eta oso pilpilean daudenean, eta danak daudela urduri, dakigulako gerra piztuko dela, eskatzen dio Alsacia eta Lorena eta, Alemaniak ez dio eman nahi. Eta ja bukatzeko, lehen mundu gerraren aurreko hamarkadetan, azkeneko aurreko hamarkadetan, daukagu esaten dena kontzeptua bake armatua. Gatazkak larriagotu egin zituzten potentzien arteko arazoak eta armamentu lehiari ekin zioten. Gatazka pilo bat daude eta potentziak zer egiten dute, armatu eta armamentu lehia egin. Badazpada ere, gerra bat sortzen baldin bazan, bazekiten sortuko zela segurazko horregatik egiten zituzten, aliantzia diplomatikoak eta horrela. Baina baita armatu, arma asko kezkoiztu eta militarrak saiatu bere funtzioa egiten. Izan ere, gerra hasi aurreko, fase honi deitzen zaio bake armatua. Bake armatuaren garaia. Hemen daukazu argazkian, nola dauden, armak erabiltzen eta ikasten prest dagoelako lehen mundu gerra. Bueno, espero zerbaitetan lagundu izatea eta eskerrik asko.